Egun on danoi, urte berezi hontan ezin izen ditugu 18. topaketak izango zien gure urteko topaguneik presentzialki egin, baina horrek ez gaitu atzien utzi eta nahi izen ditugu IKT teknologia ikuste igunenien, baliun ipini eta gutxienaz bideo baten bitartez gure urteko topaketak eitia. Gure helburue urtero izetea, elkarren arteko proiektuek elkarbanau danon artien eta datorren urtea beireko erronkan lehengo aurreikuspenak danon artien elkarbanau eta biderau. Eta hoxe da urten iti nahiko genukena baita honen bitartez. Horren, erakusgai eta testigantza izango dezute hemendiken aurrea ikusiko zuten bideo hontan, gure gune desberdinetako parte hartzaileek esplikako den bezala. Eta nahiz benetan urte oso gogorra izen danontzat, positiboki bukan nahiko genuke. Eta positibidade hortan esan gure gune desberdinek inbertute atatzeiela uste deula, eta horren testigu izegoie bideo hontan azaltzeien elkarrizketa desberdinen berri emango izkitzuen pertsonan esate den bezala. Aurrea beraz bideue eta eskarrik asko. Aurten egoera oso benetan berezi bat bizi izan dugu, pandemia honez sortu dena, inok espero ez zuen egoera berezi bat. Baina momentu honetan, urte honen amaieran, nik esango nuke eskarik handiena datorren urtiek ematen digun ziurgabetasuna dela. Nik esango nuke bat ere, aurtengo beste kezka nagusitxenetako bat, nagusitxena ez izateatiken bat ere dela osasun arlo ez da. Virus honek inok ez genuen espero virusa betortzie, eta ikusi dugu oso protokolo zorrotza jarri berdila, bat izan nahi duelako langileen osasune bermazie. Nik azpimarratuko nuke geure hartine talde lan bat egin deula. Praktika konpartitzen, geure erraminta honenak erakusten bestiei, eta hor nik uste lan politia egin deula danon hartin. Patian karteran genituzten proiektuak geldi egin zian, ez genekin zen momentutan arrankau behar zian, eta oin pixkanaka ikusten dugu reaktibatzen jundala, baina ez gauzela febreruan gauzen egoera berdinean. Proiektu asko, oferta asko sartzen dira, baina klientiak ez da erabaki bat hartzen epe motzian. Aurtengo arazo bat izen da, jantzazizue, enpresa askorentzat, gure inguruko enpresa askorentzat ebai, eta egixe da, holako situazioetan dirue bildurtu iteala, da dirue bildurtzean inskuta bitea eta zaila izatea batzuntzat aurre ekia. Oso. Nik uste bat ere beste erronka oso importante bat izen dela digitalizazioan ikase ez. Ikusi izen dugu bat ere, telelanak eta trasteanak hartu eta etxea jutik eta pixkez ez upozaudun, eta nik uste nahiz da lehen dikene enpresazko pauzuk ematen egin tema ondan digitalizazioan teman, oindik eta berrezko ikusi dela, oindik eta geixo ahonda berdola aurra behire tema ondan. Oso ikasturte edo momentu mugituek izeten nahi die. Mugituek, momentu batzuetan gaina atentzio handikuek, ez? Eta, saiatzega trasladatzen edo ez trasladatzen tentzio hori guraso eta familia edo ikasleei, baino bai ondie bati bat hasieran. Oin, pixket neurri jartzen nahi gea eta neurri hortan oreka, nik esango nuke oreka baten bile, ez? Ikusi dugu guzti honei erantzuteko gaitasuna badaukaula teknologia berriei esker. Guzti hortan, kurrikulunari jarraipena emateaz gain, oso garrantzitsua dela, ez? Ikasleari, familiei begiratzea. Gure erronka nagusiena da, gaur egungo egoera bizitzen ari garenarekin, gure zerbitzu eskaintza mantentzea, nahiz eta horrek prebentzio neurri zorroz batzuk bete araztea, eta hain berdinen gure hezkuntza eskaintza mantentzeaz gain, onditzekotan gabiltz. Danei sorpresa hartu zigun egoera honek, eta ez genitun baliabideak. Orduan, baita, haiginen improvisatzen eta gauzak ateatzen batetik bestea. Hori alde batetik, eta gehia beste aldetikan egoera ekonomikoa, ez? Lehen esan deten bezala, gure kolektuak oso vulnerablea dira, jende bat egiten duelako ekonomia sumergidean lana, edo lanak oso prekariotan daudenak. Batez ere, etorkizun bila dela, ez?
batetik honen ondorio asko dauzka, bai arlo sozialean, eta arlo ekonomikoan ere, eta batez ere da, herritar asko hori honek nola eragingo dio. Inorrek aurre ikusi gabeko egoera baten gaude. Horrek ekarri du, galerak, izugarrizko galerak eremu guztietan, ekonomisen, arlo sozialin, pertsona danak afektoitu, eta berrak handitu india, eta berroizei erantzuna emateko diru sarrerak murriztu india. Herritarrei erantzuti ez, hasiera baten osasun arloko krisi esan, baina azkenin ez, zabaldu da krisi ekonomiko eta soziala izan da. Eta ikuste genuna zanez, dazkeun baliabide hauei nola erantzun herritarran beharrai, behar horiek, arlo ezberdinetakoek izan diez, zaintzatik hasi eta ekonomiraino ez. Azken finin gizarte babes hori bilauna izen dugu, eta nola ez ekonomien honek eman duen buelta horri ez, nola erantzun, gure esku dauden mekanismoken aztertu, eta ez, dazken rekursuek herritarran eskure jartzie. Guretzako oso baliagarria izin da azken finean lantalde eta foro hauetan parte hartzea, eta bereziki niri zuzendari bezala, erakutsi ahal izan dit gure eskualdearen arlo eta egoera sozioekonomiko eta soziala ezagutzea. Eta gure zerbitzu aukera, lanbide heziketaren zerbitzu aukera daukaguna eta edukitzea nahi duguna, hein berdinen bertako eragile guztiei helarazteko eta zabaltzeko eta erakusteko balio izan digu. Eta hor azken finean harreman estuak sortzen hasi dira eta mantentzen. Hezkuntza sarearen aportazioa oso garrantzitsua iruditzen zaku. Bati bat, bertan lantzen dugun proiektu geuk aukeratutako proiektuek dielako, ez? Azken finean, utzuniek topa ditugun utzuniek dauden tokien proiektuek osatzen hazigea eta urtietan gainea geure modara, nahi deun modura moldatzeko aukera baita ere. Ibezare kontseilua hiriburuz berriz baita ere, ni potentzial handile daukela, ez? Ikustet, kolaborazio hori, hezkuntzatik kanpo hartzen, eta leheno esan duten bezala, danok elkarre handiken ikisiz, aberastasunek konpartitzea. Hasteko sare horrek elkarren arteko ezagutza suertatu du. Elkarlana eta koordinazioa sustatuz. Bazterkeria egoeran edo arriskuan dauden pertsonei laneratzeko ibilbide eta zerbitzu eraginkorrak, integralak eta koordinatuak eskaintzeko. Aukera eman du bailararen egoera diagnostikoa konpartitzeko, beharrak, hobetzekoak eta lehentasunak identifikatzeko eta eskaintza berrien proposamenak egiteko. Garrantzi handien ematen zutena da parte hartziei, porque dauken aberastasun handien da benetako parte hartzi baldin ba. Errealidadetik ikustea emate ditulako. Ikusteu errealidadea urretik. Eta hori oso importantia hortiken aurrea ataberdin proiektu hartu behar dizen erabakizik egiteko. Oso ezberdina da, elkarren berri jakin gabe, erakunde publikoak kudeatzea edo azkenean herriontako aberastasuna sortzeko jarduera zuzena daukaten eragileekin, harreman zuzen hori eukitzea, oso ona dela, ze horrek elkarlan bat esan nahi gulako ez. Enpresa gunie, azkenien da ez, gune bat, enpresa zein udaletxetako ordezkariek gaudena, eta nola ez, iraurgi berritzeneko teknikariek, eta uste oso importanti dela. Beti importantizin baldin badere, olako momentutan ez, elkarlanien aurre egitie, uste detelako ez, gauden egoera krisiontatik ateatzeko beste bideik ez dakegula, eta aporritxain berritugula ez, dazkedun sinergiek. Nik esango nuke COVID-ek ez ditula bakarriken gauza txarrak ekarri, gauza on gutxi, baina batzuk ekarri ditu, eta bat da geure arteko harremanak sendotzie. Nik uste gure arteko konfiantzie iso indala. Endoko babesa ni bentzetala sentidu dut, eta beste enpresakin relazionatzeko, ez bakarrik relazionatzeko, sino que nik uste bat ere elkarlan bate ondala horrez, eta guztako likid bat ere, segitzi ezare horrekin aurrea behire, ez? Gainera, bezalako enpresa txikientzako edukitzie aukera, zuen bezalako enpresa handilekin hitz egitie eta harremana edukitzie eta
kezkak erakustie benetan lagungarri izan da. Udaletxekin beste era bat zutan relazionagea oinarte eta hilabete hauetan aukera izan dugu direktamente hitzeteko, geure hartin hitzeteko, beak ezautzeko industri mailan o enpresa mailan nola dauden gauzek eta hor periodikamente ongea batea eta niretzat oso interesanti izen da danontzat. Azkenian beste enpresak ze egoeratan aurkitzen zian eta diagnostiko zehatz bat eta eguneratu bat izatia garrantzitsua zen eta lasaitasuna ematen zuen ze bide jarraitzen ari zian, ero ondo ari ginen jakiteko. Urola erdiko gizarteratze eta laneratze eragileen baliabideen mapa eginda, eragile bakotzak zer egiten duen eta zer zerbitzu mota dituen martxan eskualdean azalduz, eta bigarren aipatzekoa, formakuntza ibilbide integratuak osatzeko proiektua. Hainba formazioen kombinazioarekin. Oinarrizko konpetentzien formazioa, soldadura lanbide ziurtagiria eta menpekotasunaren ziurtagiarekin batera. Hiru proiektu nagusi daudela ikastetxeok aberasteko aukera eman digutenak, diela elkarrekin eraikitzen, gero lan eta STEAM proiektuak. Elkarrekin eraikitzen egia, badara mata urte batzuk, erronkak planteatu ikaslei, erronka horietatik abiatuta, Baiarako erakunde, enpresa, eragile desberdinak bertatik bertara ezagutu, eta ikasle aktibok bihurtzeko aukera ematen die. Eta orduan nik uste dela esperientzia bat ikasleek beti gustora gogoratzen dutena. Horrekin bateak gero lan proiektuak ere, Baiarako sarea nolakoa dan sare ekonomikoa, soziala, zuen aldetik ikastetxea etorri eta azaltzeak, informazioa beratxa ere nik uste ematen diela ikaslei, errealitatea ezagutzeko eta hortik abiatuta beraien erabaki hartze prozesun laguntzeko. Eta STEAM proiektuak ere, zientzia eta teknologiatan, era aktibo baten parte hartzeko aukera ematen die. Eta nik uste hiru proiektutatik aberatxena igual dela, askotan hiru ikastetxe edo Baiarako 5 ikastetxek elkartzen gehala, konpartitzen degula, gero ikaslek ere baita elkartzen diela proiektuen aurkezpenak egiteko, eta elkarlan hori, aberasgarria dela. Alde batetik, laneratzeko konpromiso ikastaro bat soldadurakoa martxan ipini dugu, Sarraia enpresarekin, bukatzen dutenen erdiak lanean hartzeko konpromiso hartu du enpresak. Gero, bestalde, Gipuzkoako Foru Aldundiak diruz lagundutako elkarrekin programaren barruan, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonentzako baita ere soldadura ikastaro bat ipini dugu martxan, 14 partaideekin, lanbide ziurtagiri homologazio berrien beharra adostu da garapen agentziarekin, eta hortan gabiltz, horrek dakarren lan hori garatzen ari gara. Ziklo berrien eskaera, eskualdeko enpresa eta erakunde publikoen eskaerari erantzunez, martxan ipini dira eta jadanik azkeneko 5 urtetan 3 ziklo berri etorri dira gure ikastetxera. Eta gero baita ere, dispositibo de reconocimiento de la competencia delakoa den zerbitzu berria, lanbide heziketako ikastetxe integratu bezala, lan eskarmentuz edo esperientziaz titulazio zati bat habilitatzeko eta errekonozitzeko dispositiboa zerbitzu berri bada, eskualdean, gure ikastetxean ere bai, eta hor ere 35 pertsonei ari gara zerbitzu hori ematen, eta gero, aipatuko nuke, justu astelehen honetan, martxan ipini ditugun, gizarte eta osasun arretarako pertsonen kualifikazioa lortzeko, 36 pertsona guztira, hasi dira, aste honetan, formakuntza hori jasotzen. Uzete, eskaini informazio zainuk oso garrantzitsuk izan dira, ze justu ez, pandemiek eragin ditun behar horiei erantzute jolako, eta uste importantzi dela ez, alkarren berri izatie, hori enpresakin edo arlo ekonomikun zentrau ez, eta beste puntu importante bat uste zaintzan ere muen, lanbide heziketakin, ez, bizarteratzeko jarduera eta formazio ezberdinak antolatzie oso garrantzitsu dalako. Ikusi dela ez, bizi deun sistema honetan, zaintzak zenolako importantzi dauken,
baina aldi berinez zaintza dedikatzen dien pertsonan formazioen igual baina arte, ez zai olako garrantzile eman. Eta urtean, eukideun proiektu importantena, dudai gabe izan dela ikasiz proiektua. Ikasiz proiektu da, lehen dikene bai lantzen eginen proiektua da, enpresa desberdinen artin, jakinduri hori elkarbanatzeko, batzutan geure artin, beste batzutan adituek eta ekarrike, baino aurten bereziki eukidu oso importantzia handiz ez da. Bai, azkenean ikasi saioan bai ikusi egin da zenbat enpresak parte hartu dugun saio ezberdinetan, eta horrek markatzen dau garrantzia. Ez bakarrik gen enpresak, udaletxike apunta indie gure programa horta eta batea inditeu batzuk. Baita ere, leheno, pixkat komentaudet, eta oso garrantzitsua izan da bitartekaritza diru laguntzak kudeatzen. Iraurri berritzenek 51 enpresarekin lana egin du diru laguntzak kudeatzeko, eta 85 diru laguntza izan dira kudeatu direnak. Denen artean, milioi bat euro suposatuz. Uste diru benetan oso garrantzitsua izan dela. Egia erronka nagusienetako bat herri bezala, nala ez, herritarren bizi kalitatea hobetzeko eta nola ez, ekonomien zentratu behar gehala. Ekonomien zentratzeko izaten denean, 3 sektoriek sustaberritugu, ez? Formakuntza indartu, inbertsioak egin, produktuak eta servizioak diversifikau, teknologia mejorau eta abar. Baina beti mantenduz parte hartzia. Ezin dugu banakajun gizarte aurre atatzen nahi baldin dugu. Eta batez ere da bat enplegua, ez? Enplegua eta enplegu hortan bertako herritarrak honek ekar dezaken krisiak herritarrak alegita gutxiena eragitea. Niretzako erronka bat benetan oso garrantzitsua dena izango litzateke enpresa txikiek eta handien arteko elkarlana bultzatzea. Enpresa desberdinen diversifikazioa bilatzi ez da. Ikustike, merkatuek eta ze joera daukeben da bar, hainbat enpresa bat ere, beste bide bat hartu berko be, eta hor diversifikazio hori oso puntu garrantzitsu izango bat ere aurra behire. Eskualdera, enpresa teknologikoek erakartzie. Jamin badaude batzuk, baina kanpoan sortzen ari diren enpresa teknologiko batzuk ere, lortzen den baiera honetara erakartzie. Garantzitu da, lanbide heziketa gure estrategikin batea jutia. Digitalizazioa untzau behar deu, produktu teknologiko berriak sortuz eta innovazioa bultzatu behar deu enpresako arlo guztietan. Uste bat garrantzitsu da inberteuna dela baiara mailan, gure baiara hau erakargarri bihurtzi, ez da? Beste puntu importanti etorkizena behitzen, izangoa enplegua bermatzie, langabazia gutxitzie, puntu importante bat dauke oharretik eta erronka bat da danontzat, genero bretxa gutxitu, genero bretxa landu, industrian emakumeak ekarri, hor lan asko daukeu kulturalmente eta bai hezkuntzarekin, enpresatan bai, eta baita administrazioekin ere. Importanti da zerbitzu sektoreari ere begiratzea, enpresa mundutik. Egoera zailen daude, ostalaritza, merkataritza eta beste autonomoak, sektore asko, eta guk uste dugu enpresa gune bezala erantzun bat eman berri xoula. Gure aldetik, eskualdeko beharrei erantzuteko ikastaro eskaintzak, hau da, ohiko arratsaldeko ikastaroa deitzeguna, bai langile eta bai langabetuentzako bideratuta dagoenak, 2020-2021ko epean, 7.000 ordu aurreikusten dira ematea. Gero, enpresei zerbitzu teknologiko eta digitalak eskaintzeko beharren arabera noski, erronka hori ere begi hartan dago goipineta, eta gero, udal eta arreta erakunde publiko pribatuen beharrei erantzuteko zerbitzuak eskaini baita ere, eta gero, izarraitz lanbide heziketa bera balioan jarri gizartean eta bereziki gazteen artean. Eragile desberdin arteko harremana ez dutzen jarraitzie, da elkarlaneko espazizuk sortzie, ez?
bide hortatiken lehengo urrixen elkarretaratze bat onuan, eragile ezberdinekin, bertan parte hartu ginean hezkuntza arlokuk, osasun arlokuk, instituzioak, lehenengo sektorekuek, biharrenak, merkatarisek, eta ni uste, tanan artin, atea zen ondorizu importantena, etorkizuneko errenkak bailaran, banaka, konpontzie, edo banaka aurreikiek ez daukela sentidoik eta elkarlanin enberdila bai. Eta bide hortan, ni uste, konpromisu gartu zila. Garrantzitsua izango litzateke nire ustetan, edo, danen ustetan nik uste dut, hasitako lan horrei, nolabait, ibilbide luzea, luzera izateko mailak edo, pausoak ematea, Eta hori alde batetik, beste alde batetik ere, azken finean, eskualde ikuspegi hori lantzea garrantzitsua da askotan, batez ere igual udalei, kosta egiten zaiguna, edo tamaina desberdinekoa garelako, edo helburu desberdinak ditugulako lehentasunetan, baina horrei heltzea bai erronka ere garrantzitsu bat izango litzateke. Eta azkenik, batez ere aurten, lehenengo urtea izan da, eta ikusita eukidegun egoera, alarma egoera, pandemia, erronka garrantzitsu eta batez ere oso zailenetako bat izango dana da malgutasuna. Proiektuaren malgutasuna lehen ere azpimarratu dira ezaugarriengatik, azken finean pandemiak erakutsi digu perfilak aldatu direla, vulnerable edonor izan gaitezkela, eta hortan proiektua malgotzen eta egokitzen joan beharko da. Urola Erdiak duen erronketako bat izan daiteke profesionalen erakargarritasuna. Bertan kokatuak dauden enpresek ere profesional kualifikatuak behar dituzte, bai atzerrian lanean aritu direnak, bai lanbide heziketan atera eta ikasketak egin dituztenak, eta bai azpimarratuko nuke alor hori erronka bat izan daitekeela profesional horiek hemen bertako enpresetan lan egin ahal izateko. Erronkai beira, nik esango nokena da, COVID-an pandemiaren arira lehenengo eskatu edo bultzatu beharko genukena dela, beti adiotea ze erronka dauzkeun eskualde bezala. Eta gobernantza eredu bakoitza eskualdenen kontekstura asko moldatu barra dauken eredu bat behar dola izan. Ondorioz, lehenik eta bain, erronka horien behatoki indartsu bat izatea, ez? Hemengo garapen agentzia lana asko indo behatoki rol hortan, baina bai ikusi da krisi honen arira bai indartu diela nolabait erronka batzuk, bat talentuaren retentzioa eta erakargarritasuna, eskualde bezala, eskualde honek dauken erakargarritasun, beste eskualde batzukin alderatuta. Baita ere ikusi dugu adibidez genero ezberdintasun garrantzitsu bat enplegu esparruan, baita ere ikusi dugu enpresaren tamaina izan daitekela gabezi bat edo muga bat lehiakortasunerako. Orduan, bai nik uste lehenik eta behin erronka horien behatoki indartsu bat eukitzea, ez? Nola genden lehenago eta nola egean erreakzionatzen pandemiari. Eta gero uste dutela, etorkizuneko erronka bat bai dela, azkenen etorkizunea behi da dauzkeun trantsizio handia kontuan hartuta, trantsizio berdea dela, digitala dela, demografikoa dela, horrek erakusten du benetan modu transversalen lan leiteko gaitasun bat eduki barra daukeula, eta eskualde hontan uste dut badaola gaitasun bat, edo inkluso laborategi bezala, erabili daitekela Urola Erdia, eremu eta jarduera sozioekonomiko ezberdinen arteko elkarlana eta bizio partekatu bat eraikitzeko. Gure iraurgi berritzeneko sarie osatze den parte hartzaile desberdinek azaldu deben bezala, datorren urte beire erronka desberdine dazkeu. Eta erronka horiei erantzuten saiako gehala berretzi nahi dugu. Erronka horien artien aipatzekotan, gu eskualde bezala, eskualde erakargarrie bihurtzie, talentu ekartzeko, talentu mantentzeko, enpresa berritzaileek etortzeko, enplegu mantentzeko, langabezitasak jaisteko, benetan ikusten eskualde bezala eta enpleguei lotuta bereziki erronka handiek dazkeula. Enpresa ikuspegitik bai, enpresa handi eta txikien elkarlana bultetzien nahiko genuke, industrire bereziki emakumiek kartzineko genituzke, dakeun genero berdintasun, genero bretxa hori ekibitzeko aldan egin, berrikuntza bultatzie, nola ez digitalizazioen ikuspegile lantzie, jasangarritasune datorren urtea beire eta hurrengo urtetako beire
benetan erronka handi bat izangoa. Eta bukatzeko hezkuntza ikuspegitik baita, ez? Hezkuntza lotuta benetan eskualde honek dauzken berreta erantzuteko, bai gure industri mailak eta bai gure zerbitzu mailatik dauden berrai erantzun bat emateko, eta erronka hoiei erantzuteko gure lankidetzan oinarritzean gobernantza eredue benetan oso importante izangoala iruditzako. Eta iraurgi berritzenen partez eta udalan partez, dudeik ez dute eduki, hortan saiatuko gela. Eskerrik asko danoi.